hilabete gutxitan, urteetan zehar borrokatutako eskubideetan atzera egin dugu. Egunka emakume eta aur, eure berazuzaiekin, giltzapetuta egon dira. Giltzapetuta eta erasotzaia ez zen beste inoren harremanatako aukerarik gabe. COVID-an gatik, konfinatu gara, baina matxismoa da giltzapetzean gaituena. Emakumeon aurkako indarkeria ez da horretan mugatu. Indarkeria ekonomikoa izugarria izaten ari da. Barneko etxiko langileek asko euren lanpostuan konfinatu dituzte. Edo goizetik gauera kalean utzi. Edo langabezian, oraindik kobratu ez dituzten diru laguntza famatuak noiz kobratuko zain. Indarkeria instituzionala ere indartu egin da. Atzerritasun legeak emakume migratuentzako ziurgabetasuna bikoitza izaten izatea eragin du. Bai kalean, polizia sarrikaren gorakada medio, baita administratikoki ere, paperak kudeatzeko traba gehiago izaten dituzten eta. Esentzialak ziren zerbitzurietan ere, emakumeak aritu gara. Lankarra zileko gutxieneko segurtasun neurriak bermatu gabe, pentsio izugarripean. Esentzialak ez omen diren horietaz, berriz, enplegu zintxiketa handia ematen ari da. Besteak beste, sektore feminizatuetan. Testungun honetan, inoiz baino gehiago, zerbitzu publikoak babestu eta zerbitzu publikoetan inbertitu behar dela aldarrikatu nahi dugu. Publikoa murriztea eta privatizatzea indarkeria matxistan inbertitzea da. Horrein da erantzunak emateko gurea. Horregatik, indarkeria matxistaren aurrean, zerbitzu publikoak indartu. Gora borro!